bueno, gure testuingurua ezberdina dela, gure iragana, gure historioa, eta hor ganatzearka agertzen dira, gainera guia, bueno, alabak ditugun biribortziatu gara, eta gure alabak ere hortartean ibiliko dira, eta bueno, musika izango dugu, umore pila, noski, eta bentan pita ikusteko eta disfrutatzeko. Musika ipatu duzu Leire, Jon oraingoan zu kantuan, Leire zu aktore lanetan rola aldaketa egin duzue. Bai, guztiz. Eta zer bera, hobeto moldatzen dela aktorala. La sopravvivenza. I gladiatori della natura, una nuova serie dal